Pozarren gaude, gu bostok noski, aurkian eseri ginenok, auzipetuen aurkian eseri ginenok, baita ere gurekin batera egunkariaren kasuan kateatuta egon diren besteak, hemen gure inguruan daudenak, gure familiak, euskalgintzako jente osoa, eta pozi daude baita ere, inolako zalantzarik gabe, egunkariaren lehenengo sobreseimentua eta gero soluzioa eskatu duten guztiak. Bai herritarrak, talde, instituzio eta elkarte guztiak. Eta poz hori guk eskerron bihurtu nahiko genuke eta hori da gaurko eguna. Gure poza azaltzea eta eskerrak ematea lagundu diguten guztiei. Pauso.